Guztiok omen dugu zerbaiten parte sentitzeko beharra, ideologia politiko bera izatea edo musika talde bereko jarraitzailea izatea edo zer gauza izan daiteke talde bateko parte izatera bultzatzen gaituena. Garai bakoitzak bere testuinguru eta ezaugarri propioak ditu eta beraz teorian behintzat belaunaldi berean jaiotako pertsonek ere testuinguru eta ezaugarri berberak konpartitu beharko lituzkete. Horixe da behintzat hiztegian belaunaldi kontzeptuaren definizioa irakurrita interpretatu dezakeguna, baina praktikan hala da, galdera horri erantzuna emateko helburuaz jaio zen Superpop izeneko proiektu artistikoa. Aizea Barzenillas eta Edu Hurtadok zuzenduriko proiektu honek artearen bidez, belaunaldiaren kontzeptuaren eta memoria kolektiboaren eraikuntzaren inguruan hausnartzea du helburu, garai berean jaiotako pertsonek amankomuneko ezaugarriak ote dituzten aztertzeko. Arrazoi ezberdinak direla medio sortu zen halako proiektu bat garatzeko grina. Alde batetik, gure gizartean jendea belaunaldiaren arabera sailkatzeko ohitura, izan ere belaunaldi bereko artistak talde berean klasifikatzeko joera nabarmena dago gaur egun. Bestalde aurreko belaunaldietan erabilitako objektu eta irudiak nolabait berreskuratzeko joera ere gero eta nabarmenagoa delako gure gizartean. Under a blanket of blue. Guztira 13 izan dira proiektu honetan parte hartu duten artistak. Neskak zein mutilak, adin batekoak zein bestekoak aurki daitezke talde homogeneo honetan, baina hori bai guztiak amankomuneko ezaugarri batekin, denak 80. hamarkadan jaiotakoak dira. Hortaz, eta hasieran esan bezala, proiektu honekin zera frogatu nahi zen, garai bereko pertsonek amankomuneko ezaugarriak izan beharrote zituzten. Beraz, 3 fase ezberdin dituen proiektu honetan murgildu ziren, galdera konplikatu horren erantzunaren bila. Lehenengo eta behin, 13 artista hauek bildu ziren elkarrekin asteburua pasatzeko tailer batean. Iazko udan izan zen hori eta hauze izan zen zehazki proiektu honetako lehen fase eta abiapuntua. Niretzako izan zen gehiago, igual belaunaldi batek benetan generazio oso batu iten dauen benetan kontzeptu batzun arabera edo ez, edo persona bakoitzak beren identitatea garatzen dauen hortaz aparte, eta hor duen igual egon ginen egun horietan landu gendu zen igual ze marrazki bizitun ikusi gendu zen, ze produktu erosi edo janari motak eta holan, eta berre horiek zerlazio zeukaten gure artean. Tailer honetan hainbat ekintza antolatu ziren, besteak beste haien belaunaldiko testu teorikoak eta material biografikoak landu ziren, bere belaunaldiaren inguruko pentsamendu eta esperientziak konpartituz. Aisialdirako tartea ere izan zen asteburu horretan, izan ere, joko eta talde dinamika ezberdinak garatu ziren. Halakoetan, banakako zein taldekako identitatea eraikitzea zen helburua, hau da, bakoitzaren oroitzapen eta memoriek izan dezaketen eragina aztertzeko asmoz. Hainbat izan ziren planteatutako jokoak, horien artean aipatzekoa da antolatu zuten ginkana jolas ezaguna. Gasteizko hiri osotik zehar ibili ziren euren haurtzaroa, nera bezaroa, edota gaur egun bizioi dituzten momentuekin erlazionatutako irudien bila. Behin ginkana bukatuta berriro batu ziren artista guzti hauek ondorioak atera ahal izateko. Entzu baten argi dago harremana badaukala eta eragina badaukala bai ez? Baina gero beste alde batetik, igual da oso gainazaleko gauzetan. Gero igual benetako bakoitzan nortasunean ez daukaolako eragina. Asteburuko jarduerak eta tailerretan konpartitu eta barneratutako iritziak iturritzat hartuz, proiektuaren bigarren faseari ekiteko garaia heldu zen, 13 artista hauen artelanez osaturiko erakusketa prestatzen hasteko unea hain zuzen ere. Artista bakoitzak erakusketarako lana prestatzeko orduan, asteburuko tailerrean ikasitakoa erreferentetzat erabiltzeko aukera bazuen ere, azkenean bakoitza bere estiloan oinarritu zen. Nik uste dut hori bakoitzak erabatera landu zula, ez? Hori lan bastante independientea zen bakoitzarentzat, ez? Ta bakoitzak guri izan zuna hartu zauen baita ere bakoitzarentzako nola disiplina ezberdinetakoak dien, bakoitza ez dakit
berera eragin zuen. O, bueno, nik behintzat nerera eragin nun. Ez nintzen, bai, asteburukoa kontutan hartzen dozu, eta esperientzia den einean hori ja barneatzen dozu, baina gero, bueno, bakitzak berera. Dream a dream, love or two, wrapped in the arms of sweet romance. Ba, nire pieza, bueno, pinturan oinarritzen zen, eta denbora eta hitz egiten zuen. Nola ba, nire haurtzaroko ez dakit oroitzapenak eraldatu diren oraingo une hontara, eta nola ikusten ditun etorkizunera begiratzen. Eta, bueno, irudimentzioetan artikulatzen zen piensa bat zen. Familia bat egin neuan, kuadro baten, eta, bueno, esaten dagoena, igual esan izan olako eragin zuzena, pasatu gendun asteburuakin, baina landu neuena gehien izan zen, igual 80. hamarkadan, 80. hamarkadan, igual izan zen, familien egitura eta hori tradizionalagoa mantendu den denpora, ez? Eta igual hortik aurrera ja hasi dira aldatzen, eta, bueno, nik hartu neuan irudi bat hortan oinarritua. Eta erakusketaren ondoren, proiektu honi amaiera eman dion izen bereko argitalpenak kaleratu dute. Urte bete luze honetan izandako esperientzia guztiak biltzen ditu liburuska honek, bere protagonistek bizi izandako pasarte guztien berri emanez. Proiektu honen nondik norakoak azaleratzeaz gain, informazio teoriko zein grafikoaz gozatzeko aukera paregabea eskaintzen du kaleratu berri duten lan honek. 13 artistek elkarrekin pasa zuten asteburuko esperientzia azaleratzen du, bertan izandako ondorioen berri emateaz batera. Gainera, eta kutsu errealistagoa emateko helburuaz, 2 egun horietan garatu ziren ekintza ezberdinak martxan jartzeko erabili ziren irudi eta lanak bildu dira. Azkenik, erakusketan bisitariak ikusi ahal izan zituen artelanen argazki bilduma biltzen da.